juvenil femenina. Entre tanto, nos preparamos ya para la ceremonia de nueve premios. Infatti il maniaco Irugarren seikatuari eroi batu da patanatua. Eroi batu da eta mintzeta atletismo talde hirurogeita hamairugarren nazioarteko joango berzakosone antolatuta aurrera bazen Mateo Católico. Infanti mundiak bakatu juveni mundiak. Lehen gaitiro. Juveni keska bakatu horreko izango ditugu. Juveni mundiak lehenko ikudiako duten. Suena la campana de última vuelta para la categoría juvenil femenina. Recordamos entre tanto que la cámara de llamadas también está ya abierta para la categoría juvenil masculina. Recuerden llevar una identificación con la luz juvenil gizonentzako dei ganbara deiera irimita dagoela hamaikaketa hamar bitartean. Remember that the courtroom will be open until 11:10 for the juvenile athletes, and then you have to give with you an identification with that photography. So you can use your ID, your athlete's license, anything with photo and identify you.